Carabi es una empresa que nació en el año 92 en Olaverría. Los principales valores vinculados a la marca serían la especialización y la innovación, y estamos estructurados en tres áreas, una vinculada a mantenimiento y otras dos que van vinculadas a áreas tecnológicas, una medio ambiente y una segunda máquina herramienta. Garai medio ambiente da ur tratamiento industrialetan dagoen espezializatutako ingeneritza bat. Bueno, kasu honetan, BUA proiektu hau garatu dugu, ze azken batean guretzako itsas sektorea berria da, nola baite sektore horren barne ezagura gutxi genaukagun, baina bai teknologiakoki oinarri handiak ultrabletako teknologia bezala. Kasu honetan, teknologia hori aparte, garatu duguna da ekodiseinu bat, nun teknologia horrek konsumetzen duen energia elektrikoaren nolabait ekoizpena potentzia metro batzun bitartez garatzen dukate potentzia handia edo gutxiago uran gardentasunen arabera. Horrela lortzen duguna da efizientzia handiago konsumo energetikoa gutxioekin, bi teknologia desberdinekin oinarrituta. Bat da filtrazio, zuzeneko filtrazio batean, non filtrazioa eta garbiketa batera egiten dean prozesu batean. Hau da, ekipo ez da gelditzen, tejoa filtratzen eta nola baite, zikinak kanporatzen une berrean. Bestaldetik handauzkagu bi reaktore ultrabletakoak garatuak, ze reaktoren honen diseinu berri honen barne, lortzen duguna da potentzia energetiko gutxioekin efizientzia handiago izan. Gure erronka handiena izan nola kontrolatu potentziaren gestioa. Hortarako sensore berezi bat garatu genuen, nun sensore horrek uraren transmitantzia neurtuaz jakin dezakegun uroren kalitatea eta horren arabera potentzia igo edo jaitsi ziurtaratzeko kutsadura biologiko hori ez dijoala aurrera eta ezabatu egiten dugula. Garai Mediamenten kasuan, Esprit edo beste Eusko Jaurlaritzako erakundeekin lan egitea behimintzen digu ikerketa eta garapeneretako lan berriak aurrean jarraitzea.